Eta 3. Berak Oskar bat eta 3 goia irabazi ditu. Eta azken hilabete hauetan Pilates del Caribe lau grabatzen ari da. Nola ez, Penelope Cruz. Pelikula banabatzea aguntzen duen bitartean? Nahiko zaila izan zen. Akziozko batzutan nire agistak egin behar zuen niardez eta berari esker grabatu duzuen bidea estenak. Iragarkitu batzuk eta serian gaude hueltan. Kaixo Leire, badaukazen baiaren telefonoa? Ez, baina badaukat ideia da. Hamek azertzen baita, deitu duzu. Kaixo entzuleok, hemen gaude hueltan. Orain zuen zurek egulatko galderekin hasiko gara. Kaixo, nola entzun zara eta nondik guzti duzu? Kaixo, itxasoan naiz eta bermeatik egiten dut. Izan antzalia izan nahi zenuen, baina gustatzen kontzaizu? Baina ez hauke pertsona libre asko, baina tartetxo bat daukadanean musika jarri eta hartzen dut. Oso ondo itxaso, beste egun bat arte eta obligatzaia entzuten jarraitza espero. Ea, beste dei bat daukagula esan didate. Nortzara eta hori deitzen duzu? Kaixo, Maider naiz eta resakatik ditzen dut. Ea, konta galdera. Nonez agutazioaren jarri barren eta nola izan zen zuen behin gozita? Aizu, galdera hori ez dut erantzuko. Bai, moztu deia. Ea, botatzen galdera. Akziozkoak oso divertidariak direlako, baina batzuen askotan errepikatu dute eta zentzatu. Beno, agurko Mario, beste bat arte. Eta zuri ere agur esan behar dizugu, Penelope. Espero dugu oso zorte hona izatea zure film berriarekin, eta beste bat arte. Eta hau izan da guztia gaurkoz. Bilterra eta gatzaren saioa. Hurrengo gune arte, ordu batetatik bitara. Adio.